eta Sokratesetik Hegelera salto egingo dugu. Xabier Insausti UPV-ko irakaslea, Jose Azurmendi eta Hegelen inguruan arituko zaigulako. Bueno, eskerrik asko, bitatzeagatikan. Azurmendi eta Hegel, behezik Hegel, no? Itz potoloa, zehose esango deta ber, espero dut, zerbait zentzuzkoa. Irakurriko dut gehiegi ez galtzeko. Foucaultek akademiara sartzerakoan, egin zuen diskursoan esan zuen unsere garaia guztia logika aldetik edo epistemologia aldetik, Marx aldetik edo Nietzsche aldetik beti saiatzen da Hegeletik ihes egiten. Azurmendi ere ez da horretan salbuespena. Baina Foucaultek ondo zekien, Hegel saiestea ez dela erreza. Hegel agertzen da behin eta berriz, gaurko politikan, gaurko bizitzan, gaurko kulturan eta bar, modu masibo batean, modu orokor batean. Hegel saiesteak ez du bakarrik arriskurik filosofia bera saiesteko. Baita ere, Foucaultek berak azpimarratu zuen moduan, aipua, Hegelen aurka errekursoa, Hegelek berak jartzen gaituen trampa bat da. Azkenean, bera gure zain dago. Lasai eta beste non baiten. Derrida den Glas liburua da horrelako adibide oso ona. Alemanek, horrela hitz egitea posible bada, beste estrategia garatu zuten Hegelen filosofiarekiko. Beraien arabera, Hegeli buruz gauza asko esan dira historian zehar, gehienak ez Hegeletik barrutik baizik eta kanpotik. Hau da, erabili da Hegelen filosofia beste interesak, politikak, religiosoak eta bar defendatzeko. Horregatik, Hans-Georg Gadamerrek adierazi zuen joan den mendeko 60. hamarkadan Hegel bera berriz irakurri behar dela. Hegel hitzez hitz irakurri, buxtabiren behar dela. Hau da, Hegel esaten duena hitzez hitz irakurri, Hegel barrutik irakurri. Dieter Henrikek ere estrategia hori defendatu eta praktikatu zuen. Beraren arabera, ez gaude Hegelen filosofia haratago, baizik eta oraindik ez gara ailegatu Hegelen filosofiaren gana. Eta esaten du, orain arte, Hegel ulertu nahi zuena bakarrik zegon. Esaten du. Eta hor esan nahi du, existitzen den literatura guztiak ez du balio ezertarako. Hegeli buruz. Hau da, Henry. Zitzekek, ere Hegelaren gana buelta defenditzen du. Oraindik ez garelakoan ailegatu Hegelen filosofiara. Hegelen mezua oraindik desideratuma da. Horretarako berak proposatzen du Hegel Lakanekin kombinatu eta osatu. Horrela materialismo dialektikori beharrezko den oinarri berria eman nahi dio. Azurmendi adi egon da, defendatzaile zutsuak eta kritiko askok ere eduki ditun Zitzekek eta Badiuk azken urtetan garatuko mugimendu filosofiko hortaz. Edozein modutara, Hegel ezin da saiestu filosofian, Europan behintzat. Azurmendik hainbeste miresten duen Nietzschek berak esan zuen gutxi gora bera. Alemanak guztiak, eta horrek esan nahi du Europar guztiak, nahi ala ez Hegeliarrak dira.
gaude. Hegel non nahi dago. Hegel gainditzeko lehen Hegelengana ailegatu egin behar. Ortega eta Gassetek esan zuen, Hegel es la madurez de Europa. Heidegger esan zuen, Hegel es la culminación de la metafísica occidental. Bai, kondenatuta gaude ben eta berriz Hegelengana bueltatxera. Theodor B. Adornok Beethoveni buruz esan zuena, hau da, Beethoven ez dela musiko bat, musika osoa baizik. Hori berdina dago esateko Hegeli buruz. Hegel da filosofia osoa. Azurmendik ere onartzen du Hegelen garrantzitsuena. Bere testuetan askotan agertzen da Hegel, nahiz eta inoiz ez du Hegeli buruz testu luze eta sistematiko bat idatzi. Renani, Humboldti edo Nietzscheri buruz egin zuen moduan. Behar bada bere Volksgeist, herri gogoa ilustraziotik nazismora liburuan aurkitzen dugun Hegeli buruz bere tratamendu luzeena. Bide batez beti galdetu naiz. Zergatik ez dio ematen garrantzi handiago Fichteri, bereziki bere filosofia politikari. Josek bultzaturik daukagu fenomenologiaren itzulpena euskeraz. Berarena da proposamena hain garrantzitsua eta erdiko den alemanez Geist kontzeptua gogoarekin itzultzeko euskerara eta ez espirituarekin hizkuntza erromantikoetan egiten den moduan. Gogoa erlazionatzen da Agustinen ejercicios espiritualesekin eta hor aurkitzen du Josek Geist alemanarekin hurbiltasuna. Espiritua du alemanez Geistek ez duen kutsu erlijiosoak. Segurazki hemen dago zerbait kultura euskalduna duen etxekotasuna, hurbiltasuna kultura alemanekin. Zerbait zeina greko-romanoekin ez duen, baina hori ez da orain gure gaia. Gero, Jose ez da konsekuente idea honekin, askotan erabiltzen du espiritua eta... Bueno, orokorrean Joseren estrategia Hegelarekiko hori da, politikatik filosofiara. Hau da, Hegelen kontrakoa. Hegel hasten da logikarekin eta gero doa naturara eta gogora. Horrela dago iraikia bere sistema, naiz eta bere barruko mugimendua zirkularra izan. Hegelek berak enziklopediaren bukaeran azaltzen duen moduan. Zehatzago, Volksgeist kontzeptua da Joserentzat Hegel interpretatzeko mamia. Kontzeptu horrek tradizio luzea du Alemanian. Bi tradizioak daude kontrajarritak hemen, Josek aipatzen duen moduan. Bat, zuzenbide historikoa, hemen mugimendua da kulturatik politikara, bestea Herderrena, politikatik kulturara. Aipua, Joseren aipua. Herderen herria natura soilera urritua gelditzen da. Baztertua zuzenbidetik askatasunetik, bere gaintasunetik. Eta estaturik gabe ez da, esaten du castellaniaz, gero, la indeterminada abstracción que se domina con la palabra pueblo besterik. Osea, estaturik gabe, Volksgeist izango litzake la indeterminada abstracción que se domina con la palabra pueblo. Soberania estatuan bai datza, ez herrian. Jose. Bi tradizioen kontraesana da Joseren erdigunea. Hegel dago Herderen tradizioan,
baina doa Savignyren teoria historikoaren norabidean. Baina Hegelek ez du konpartitzen Savignyrekin positibismoa. Hori da pizka Joseren eskema. Herder, Hegel, Savigny. Eta orduan, errepikatuko dut, Hegel dago Herderen tradizioan, baina doa Savignyren teoria historikoaren norabidean. Herderen aurka, nahi bat dugu. Baina Hegel ez du konpartitzen Savignyrekin positibismoa. Ni esango nuke Josek ez duela ateratzen ondorio erradikala konplexu horretatik. Zeren ezin da hartu modu arrunt batean, Volksgeist eta estatuaren arteko harremana bakarrik dialektikoki ulertu behar da. Uste dut Azurmendik ere norabide horretan seinalatu duela, baina ez du eramaten bukaeraino ondorioa. Orokorrean Jose jartzen du Hegel Herderen tradizioan, baina Hegel aurrera eramaten du tradizio hori. Naiz eta ez egon oso argi Joseren testuetan, nik esango nuke, Hegelek bi tradizioak batzen, eta horrela gainditzen duela. Dialektikoki. Eta Savignyren jarrera ezin du ulertu aurrera pauso bezala, baizik eta atzera pausoa. Josek hori esan bai, baina besterik ez du egiten. Ez ditu ateratzen dagozkion ondorioak. Horrela bukatzen da Hegelen kapituloa, Volksgeist liburuan, eta hasten da Savignyrena, besterik gabe. Hori da pizka nire kritika. Aipu bat, Hegelek Herder agitz edatuz, historia unibersalaren filosofian kokatuko du herri gogoa. Eta herri gogoaren historikotasuna garaindu du. Espiritua esencialki historikoa da. Naturak aldiz ez du historiarik. Baina, historia unibersalaz berba egitea problematikoa da, esaten du Josek. Errepikatzen du behin eta berriz Josek. Problematikoa ez da ezinezkoa. Hala ere, Jose ez da inozente. Horri ulertzeko Hegelen filosofia sartu behar da. Eta hori ez da erraza. Aipua, Hegelen pentsamendua ez da erraza, zuzen eta labur ematen asmatzen. Hala ere, bera saiatzen da Hegelen filosofia zuzen eta labur ematen. Eta hori egiten du 3 pausetan. Lehenengo, naturaren eta historiaren erlazioa aztertzen du. Hau da, Hegelen sistemaren 2. eta 3. zatia. Gero, arrazaren eta historiaren erlazioa. Arraza historiarekin ez du zer ikusirik. Jose, eta berriz Jose, edozein nazioaren historia ez da arrazarekin hasten, baizi espirituarekin. Horrek esan nahi du, Hegelentzat historia Grezian hasten dela. Eta azkenean historiaren eta estatuaren arteko erlazioa ere bai. Grezia, ez leheno. Historia Grezian hasten dela defendatzeak badu bere arrazoia, Hegelentzat. Hora gertzen da lehen aldiz, individualtasuna, autokontzientzia. Eta zergatikan, horrela ulertu zuten oso modu hegelianoan, Adornok eta Horkheimerren ilustrazioaren dialektikan, ulertu zuten Ulises lehen ilustratua bezala. Zergatikan, bere kabuz hasi zelako pentsatzen eta erabakitzen. Eta askatasun hori da Hegelentzat estatuaren hasiera bera. Autokontzientziari gabe, askatasunik gabe, giza, azkenik gabe, ezin da estatua eraikitzen. Aurretik ez da existitzen estatua propioki esan da. Sistemaren Hegeletika distantzia hartzen du Josek. Hasteko logikatik, logikaren zientziatik.
sistemaren lehen zatiatik. Joserentzat Hegelen logika, teologia, besterik ez da. Hemen datza koska. Zeren Hegelentzat logika errealitatearen distilaziotik dator. Distilaziotik ez dakit. Joserentzat ez. Teologia goitik dator. Aipu bat. De historia arraza eta Renani buruzko liburutika. Josek, historia universalaren kontzeptua bera eta historia universalaren filosofia Herderrena bezala haren maizu eta kritiko Kantena eta Hegelena adina, Marxena, teologiak dira denak nolabait. Universalaz ez dago mintzatzerik nolabaiteko teologiaz baino. Renan ere ez da libratzen Joseren kritika hortaz. Josek. Renanen historiaren filosofia ere goitik jainkoan bukatzen dela ikusiko dugu liburuan. No? Kontzeptu universalak ez dira existitzen Joserentzat teologiatik at. Hemen dago Joseren alde handiena Hegelarekiko nire ustez. Baina Josek ez du nahi Hegel erraz kritikatu. Hegel buruz esaten duena Josek. Hegelen lana izango da espiritu partikularron historiek, espiritu universalaren historia nola eramaten duen esplikatzea. Eta hau da dudarik gabe Hegelen asmoa. Eta nola pasatzen da, espiritu partikularretik espiritu universalera. Zer da espiritu universalera? Galdetzen du Josek, horrelakorik teologiatik existitzen ez dela erantzun guztiz egokia izango ez balitz bezala. Hegelen trampa batean sentitzen balitz bezala, Foucaultek esan zuen. Orduan zer da espiritu universala? Hemen Josek hartzen du espiritu kontzeptua eta ez gogoa. Zerbait guztiz garbi izango ez balitz hemen. Asmatzen balu bezala teologiaz ari dela hemen eta ez filosofiaz. Volksgeist liburuan, hori bere Hegel buruzko tratatmenduan, ikusten dugu Josek Hegelekin borrokatzen. Ikusten dugu Josek Hegelekin borrokatzen. Zaten du, espiritu universala horixe da, herri partikularrez eta haien kontzientzia mugatuaz baliatuz, gizadi osoarentzat garatuz doan autokontzientzia subjektu librearena den bezain batean. Eta gero pizkat horrela esaten du. Kontuz hala ere, erreza da gaizki ulertzea. Esaten du, Josek. Ez dago alde batetik espiritu universala, aipatzen du, eta beste aldetikant, herri partikular ezberdinak borrokatzen espiritu universala lortzeko. Ez daude herri ezberdinak, Alemania, Frantzia, Inglaterra, elkarrekin borrokan espiritu universala protagonizatzearen bezala. Ez, Hegel ez da nazionalista. Aipu bat, gu mundua estatu pila batekin ikustera ohituak eta arriskua dago Hegelen historia universala ehunka Volksgeistez osaturiko orkestra gisa imaginatzea, espiritu universalak zuzendua. Gutxienez, estatuak adina instrumentoekin. Volksgeistek bakoitzak orkestrako zuzendaria bera izateko amorratzen. Ez dago horrelakori. Hau Josek. Baina Hegel bera ez dela argi honetan, esaten du Hegel. Aipu bat, konparatuz pasarte batzuk eta besteak neuk ulertzen dudana tamainan behintzat duda asko gelditzen da Hegelen Volksgeistaren zer mugaketa doiaz. Gauza bat dago garbi, esaten du Josek.
Eta da, historia unibersaleko Volksgeist protagonistak espiritu unibersalaren manifestazioak historian lau bakarrik direla, edo hiru, eta ez gehiago. Eta dira orientala, greko-erromatarra, bata edo bi, eta germanikoa. Josek, ikusmolde historiko universal batean, Volksgeist partikularrak lau espiritu handiren barruan urtu eta bateratu egiten dira hortaz. Hauek ez dira herriak, imperioak, Reich, baizik, azpimarratzen du Josek Hegelekin. Eta zailkapen horren oinarria da, Orientean persona bat bakarrik da libre, Orientean, lehenengoa. Mundu grekoan eta erromatarren batzuk dira libre, ez danok, eta mundu germanikoan danok dira libre. Hau da, Hegel eta Josek onartzen du horrela dela, germanikoak gu gara, danok germaniko, europearra. Eta nota batean Josek aipatzen du Felix Dukek esaten duena, castellaniaz. No está de más repetir aquí que Hegel entiende por pueblos germánicos las bases de lo que a través de la Edad Media se irá configurando como el conjunto de estados libres europeos cuyo corazón estaría constituido por Inglaterra, Francia y Alemania. No hay pues manera de revestir a Hegel para bien o para mal con el manto del nacionalismo. Bai, horri bat, minutuan. Eta berriz, Josek, alabaina, honetan ere ez gaitu Hegelek segurantzia osoan usten. Nola harremantzen dira Volksgeist eta estatua Hegelen filosofian? Hori da Josek aztertzen du Hegeli dedikatuko azken horrietan. Naiz eta orokorrean Herder herrien aldean eta Hegel estatuen alde daude, horrek erraz da gaizki interpretatzea, Joseren ustez. Harreman hori dialektikoki interpretatu egin behar da. Estatuak gainditzen du Volksgeist. Estatuak integratzen du Volksgeisten sustantzia eta igotzen du beste gorako mailara. Estatuak Volksgeisten dimensio dispersoak batzen du eta ematen dio Volksgeisti bere zehaztasuna. Europa modernua da askatasunaren errepresentatzen duena. Baina ez arrazo imperialista batengatik baizik eta denon askatasuna errepresentatzen duelako eta bakarrik horretaz. Horrela, mundu germaniarra edo kristaua, Hegel esaten du batzutan, da mundu modernua irautza frantzesan sortutako mundua. Frantzia sortutako eta Alemanian pensatutakoa. Eta lan hori filosofia egin du azken batean, Hegelentzat. Horregatik, estatua ere ez da azken hitza Hegelentzat. Filosofia baizik. Hau da, oso importantea. Hegel estatalitzat jotzen duena ez du ulertu ezer. Zeren estatalismoaren ideia, nazismoa edo stalinismoa edo neoliberalismo esango nuke, da berriz baten boterea denon aurka. Labur bilduz. Josek oso modu leial eta sakonean aztertzen du Hegel. Inolako alda bakartasunean edo aurre juiziotan erori gabe. Hala ere ez du hartzen kontuan logikaren zientzia. Eta hori eza mankoa akatsa da. Zergatik, logika da azken batean Hegelen laborategi kontzeptuala. Hor logikan kontzeptuek aurkitzen dute bere lekua. A priori ontologikoa da logika, pero ez a priori epistemologikoa. Hortik arriskua dago Hegel gaizki ulertzea, bere kontzeptuak modu arruntean ulertzea, eta ez Hegel definitu zitun logika. Hori gertatzen da adibidez unibersaltasunaren eta partikulartasunaren kontzeptuerekin. Hala ere Azurmendi ere onartzen du dialektikoa dela Hegel, naiz eta gero ez
gehitu nola ulertu dialektika. Horri buruz literatura zabala existitzen da. Orokorrean esan behar dugu, Hegelek ondo ezberdintzen du historia empirikoa eta historiaren filosofia. Biak ez dira betik berdina, baina biak guruzatzen dira, batak besteari begiratzen dio eta osatzen dira. Hau, orokorrean, argi dagoenez, Adorno, Ortega Gasset, Foucault eta askoz gehiago ibili dira historiaren zehar borrokatzen Hegelekin puntu honetan. Azurmendi ere nahi izaten du Hegel gainditu, baina ez modu inozente batean. Hurrengo kapituluan esan dugun bezala, 6. bere liburuan Folgaizti buruz, Josek Sabineren teoria historiko positiboa aztertzen du. Hortik aurrera beste espazio batean sartzen gara, espazio zientista eta antimetafizikoan. Hegelen kapituloan irekitako espektatibak ez dira aurkitzen jarraipenik. Ez Joseren liburuan, ez 19. mendean. Filosofia hasten da. Baina Joseren borroka Hegelekin ez dago oraindik itzita, eta bere karpena merezi du oraindik tratamendu sakonago bat. Eta bereziki sakonago pentsatu. Eskerrik asko.